Borbor podcastak. Zein da emakumeen egoera espetxeetan? Arteak zer funtzio betetzen du espetxealdietan? Emakumea, kartzela eta artea hiruki edo harimutur horietan murgilduko gara Borbor solasaldien atal honetan, Itziar Moreno Martinezen eskutik. Esan bezala, Itziar Moreno dugu gurekin, baina abiapuntu gisa ezinbesteko galdera Nor da Itziar Moreno Martinez? Suposatzen dut Itziar Moreno Martinez gauza asko dela eta aldi berean ez gehiegi ere. Ba naiz nire gurasoen alaba, nire amama Juanita oraindik bizi den iloba, nire iloben izekoa, eta bestela bai, etiketak nahi beste, preso ohia, militante feminista, borroka askoren militante, eta ez dakit, pertsona polifazetikoa esango nuke, maite dut ipurterrea naiz, eta maite dut danetatik apurtxoa frogatu eta bizitzari zuku atera. Denetarik frogatu aipatu duzu gaurko honetan, gerora ikusiko dugun bezala, hainbat artelan, arte pieza ekarri dituzu. Zure ibilbide pertsonal, artistiko eta kreatibo guzti honetan, noiz izan zen abiapuntua edo nondik datorkizu artearekiko lotura? Gero niretzako sorkuntza beti egon da presente nire bizitzan, artea eta artearekiko sentsibilitatea, baina ez hasieratik agian arte plastikoarekiko, baizik eta nire etxean ez dakit txikitatik, abesten genuen amatxorekin, gitarra jotzen zuela, aitak musika klasikoa jartzen zuen, nik dantza eta antzerkia egin izan dut beti, eta gerora, karrera bat ikasi behar izan nuenean, gurasoek esan zidaten, bueno, egin nahi duzuna zure bizitzarekin, baina saiatu ez, lizentzia bat edukitzen, beti dagoela ondo hori poltsikoan edukitzea, eta askatasun hori eman zidaten, eta nik aukeratu nuen, artearekin garaian, gaur egun badaude, ez, dantza eta antzerkia egiteko karrerak, baina garaian arte ederrak zen bakarra, eta hor hasi nintzen apurtxo bat margotzen, ordura arte ez nintzen holan bereziki margotzen zuen umea, gehiago nintzen dantzan eta abesten eta ibiltzen zan umea, eta hor hasi nintzen margotzen, baina bueno, karrera utzi behar izan nuen, eta gero nire ibilbidean, egon nintzen sasian, ere kartzelan, eta sasian eta kartzelan batez ere, hasi nintzen gehiago, ez, artearen kasu honetan arte plastikoaren balore hori sentitzen, lehenik eta behin, niri eragiten zidanarekin, eta gero, bueno, igual gainontzeko galderetan atara daiteke gaia, baina artea tresna gisa ulertzen dut nire buruarentzat, eta gero, aldarrikapen tresna gisa ere ulertzen dut, eta niretzako kartzela barruan arma oso baliotsua izan da. Artea tresna bezala, lanabes bezala, bizi izan duzula aipatu duzu. Espetxealdian edo espetxean egon izan zaren denbora horretan, ze funtzio edo ze toki bete ohi izan du zure egunerokoan arteak, izan arte plastikoak edo beste adierazpide batek? Bai, gero topiko handia izan daiteke, baina sorkuntza ihesbide bat dela, ez da esaldi huts bat, nik hori sentitu izan dut, barruan egonda. Eta bai, margotzea, ez dakit, zigor ziegan zaudenean eta arkatz huts bat daukazunean, zer izan daiteken, ez? Orduak betetzeko irudiak egitea eta irudien bitartez, ez, bidaiatzea, edo badela ere dantzatzea, zure ziegari erratza pasatzen diozun bitartean, edo abestea, kideekin, abesten patioan edo momentu bitxi eta altxor gisa gordetzen ditudan oroitzapenak dira. Eta sorkuntza, bai niretzako, bai, nire kasuan, emakume kartzeletan egon naiz, orduan emakumeei orokorrean, ez, nola laguntzen dien ikusi dut, eta beti, ez, emakume bakoitzak topatzen du bere modua, dela brodatu, josi, Trikota egin edo paperekin gauza bitxiak eraiki, ikusi ditut bueno, kristolako artelanak zenolako xumetasunarekin eta axola gabe holan eginda, baina topatzen da modua eta batez ere bitartekorik ez daukazunean, hemen kanpoan gaur egun, ez, kontsumismoaren garai, ez, kapitalista basati honetan dana daukagu eskuragarri, materialak, umeei erosten dizkiogu, ez dakit, plastikozko mila ez, jostailu eurek eraikitzeko, baina deus ez daukazunean, eske deusekin egiten duzu eta niretzako horrek daukan balorea, eta gero ere, ba hori, ez, emakumeek ere askotan, bueno, pues hau egin nahi diot nire seme alabei, hau egin nahi diot nire bikoteari, beti dauka zera emozionalarekin lotura estu bat. Eta gero, pues, askoren kasuan ere, lehen aipatu bezala, pues, aldarrikapenerako, ba, nire kasuan, pues, gero eta kuadro gehiago joan nintzen margotzen, eta ja etxekoak eta lagunek, ba, honekin zerbait egin behar da, erakusketa bat egin, eta hasieran erakusketa bat, baina ez, apurtxo bat, ez naiz pertsona bereziki lotsatia, baina tira, ez, ez nuen pentsatzen nire lanekin zertan erakusketa bat egin behar, baina, bueno, ba, ilusioarekin egin genuen lehenengo hura, eta hortik ikusi genuen ere, pues, aldarrikapenerako ere zeukan balioa, ba, alde batetik presoen gaia jendarteratzeko, eta bestalde ere, pues, kuadroetan ere, pues, niretzako ez da zera polit bat egitearen helburu hutsa, baizik eta ba, zerbait transmititzea, ez, ideia bat transmititzea eta aldarrikapenak ba, jendeari helaraztea, pues, beste era batean, ez da manifa bat, ez da kartel bat, kasu honetan ba, kuadroak dira, ez? Eta bueno, ba, zer pentsatu ematen baldin badio norbaiti, ba, horixe, gaitz erdi. Espetxea, emakumea eta artea dira gaurko hiru hari-muturrak. Zure kasuan, Itzi, espetxealdiak zertan edo zelan eragin du sortzeko prozesuan? Ados. Hombre, beti egi borobila da, noski, kartzelak ez digula ezer ematen, kartzelak kendu baino ez du egiten, lapurtu egiten dizu, baina kartzelan zauden bitartean agian kanpoan ez daukagun altxor txiki bat baloratzen baldin badakigu, eta alde negatibotik positibora pasatzen baldin badugu, da kartzelan daukazu denbora. Denbora, hori da, kanpoan, ez? Ara orain atera naizenetik galdu dut altxor hori jadanik ez daukat denborarik. Eta kartzelan badaukagu, eta lehen esan dudan moduan, ni ez nintzen holan asko margotzen zuen pertsona bat, eta orduan denbora horrek eskaini dit aukera, ba, margotzeko, eta hau da kirola bezala, ni ez naiz inoiz izan holan, ez dakit, erretratu errealistak egiten dakien pertsona bat, baina egiten eta egiten kirolean bezala, ba, hartzen duzu eskua eta teknika apur bat hartzeak aukera ematen dizu gero adierazi nahi duzuna adierazteko, ez? Eta gero, pues, kideekin eta elkarlanean gauzak egiteko, egin izan ditut komikiak kideekin, edo poesia idazten zuen beste kide batekin, pues, berak olerkiak idatzi eta nik olerkiekin kuadroak egin, edo beste kide batzuk idatzi dituzten liburuentzako portadak egin, ba, elkarlan hori polita izan da, eta gero kanpokoarekin elkarlana, bai pertsonalerako, bai borrokarako, ba oso baliogarria izan zait. Kuadroak dira gaurko, bueno, faktoriako areto honetan ikusgai ditugunak, eskultura bat edo beste ere bai. Liburu bat ere argitaratu duzu oraintsu, ezta? Martxoaren 8ko historia ilustratuta. Ze helbururekin? Bueno, liburua edo ipuina da, umeentzako ipuina da, Josi eta Josi da izenburua, eta da martxoak 8ari buruzko historia umeei kontatuta, ez? Ba, zergatik ospatzen dugun egun horretan zer gertatu zen, duela 100 urte, ez? Bueno, teoria ezberdina daude gertatu zenari buruz, edo lehenengo aldiz martxoaren 8 horretan, Estatu Batuetan edo Errusian izan zen, hor eztabaida dago, nik bat aukeratu dute historia kontatzeko, eta bueno, ba, New Yorkeken gertatutako istorioa da. Eta bueno, ba, ipuin hori pues, kartzelan marraztu nuen, eta behin atara naizenean, aurtengo martxoa 8aren aurretik argitaratu zuten. Eta oso polita izan da niretzako prozesua ere, barruan nengoela, nola lagunek lagundu zidaten, bai, argazkiekin, ideiak ataratzeko ipuinerako edo testuarekin, gauzak bidaltzen, informazioa bidaltzen eta holan. Orduan oso prozesu polita izan da, eta orain gehiago egiterako gogoz, baditut proiektuak komikiak eta egiteko, orduan, a ber, orain denbora da behar dudana, <laughs> ideia guzti hori bide emateko. Kartzelak zigor espazioak izanik, emakumeak ere mugatuak edo are mugatuago egoten dira kasu horretan, kartzeletan gizonezkoek dituzten aukera edo eskubide nolabait esateko horiekiko zer nolako egoera bizi dute edo bizi izan duzu emakume bezala kartzelan egon zarenean? Zenbat denbora daukagu? <laughs> Ze galdera honekin orduak luzatu gaitezke. Preseski, atzo, azken ostirala izaki, beti bezala egon zen manifestaldia Bilbon, eta atzo elkarlana egin zuten Sare eta Bilgune feministaren artean, kasu honetan, azaroaren 30erako deialdia egiteko, emakume presoek ere, zentzu horretan, zaintzaren harira, zer pairatzen duten apurtxo bat plazaratzeko. Eta, gauza asko esan ziren atzokoan, emakumeak kartzela eta zaintzari buruz. Nola hori, ez, kartzelak, lehen esan dugun bezala, ez, asko lapurtzen dizun, eta aldi berean ere, nola kideen artean edo emakumeen artean topatu daiteken ere, elkartasuna, samurtasuna, elkar zaintza hori. Eta aldi berean, kanpoan daudenentzat askotan, zaintzaren sama senide eta lagunengan, emakumeen gainean ere erortzen dala, dela gutunak, bisitak, paketeak, deiak, behar duzun edozerrekin pendiente egotea, azkenean barruan zaudenean oso dependientea zara kanpoan daudenekiko. Eta askotan hori emakumeen gain erortzen da, sexualitatearekin ere askotan gertatzen da, bikoteak kanpoan dagoenean, bikoteak gizonezkoa baldin bada, normalean gizonezkoek erreztasun handiagoa daukate, emakume bat kanpoan egoteko beraiei, ez, bisita egiten edo zaintza lan hori egiten edo sexu behar edo gogo horiek asetzen, eta emakumeen kasuan, gehiago kostatzen den zerbait da, nahiz eta gaur egun nik uste dut hori ere zorionez aldatzen ari dela, baina bada ere arrastaka daramagun gai bat. Zaintza erdigunean jartzeko deia da nagusi, ez? Azkenengo urteetan eta azkenengo astetan ere bai. Zure ustez, espetxe esparruetan zer aldatu beharko litzateke zaintza bermatua izateko? Kontua da, eske kartzela zaintzaren kontrako eremua da, ez? Orduan, ez dago niretzako ez da posible kartzelak hobetzea, ez da existitzen kartzela on bat. Ezin ditugu kartzelak feminista bilakatu, kartzelak dira sistemaren ispilu, kartzelak dira sexistak, klasistak, arrazistak, ez da existitzen kartzela on bat, eta gure helburua, nik uste, nirea behintzat, ez da kartzela bat hobetzea, ez da kartzela bat feminista bilakatzea, baizik eta kartzela guztiak eraustea eta bertan gaztetxeak edo horrelako sorkuntza faktoriak egitea. Tarte horretan edo bide hori konplikatuagoa izango da, realitateak bestelakoak direlako, baina bai egia da kartzela esparruetan arte lanak, edo agian ez, espazio pribatuetan, norberaren txoko edo zelda horietan askotarikoak izaten direla zure kasuan, zenbat lan sortu dira zure espetxealdian? Asko, ze gaur hemen eskegitakoak badira holan bereziki, kuadroak direnak, hemen batzu daude, beste asko lehen esan dudan bezala, oparirako eta egiten ditugu, eta badaude nire lagunen eta senideen etxeetan eskegita. Eta gero badaude ere kuadroak ez diren lan asko, ez? Urte hauetan egindakoak, ba, ez dakit, ilobentzako panpinak, ilobentzako ipuinak asko egin ditut. Ni zer dakit, arropak margotu, betiko presoen folklorea diren pultzerak eta eskegitzeko zerak egitea, bueno, ez dakit zenbat sorkuntza lan edo artelan edo eskulan edo egin ditudan urte hauetan, baina bueno. Eta gero, bueno, interesgarria iruditzen zait ere, lantxo bat idatzi nuen, barruan egonda, emakume artea, kartzela eta borrokari buruz. Eta informazioa bilatzen egon nintzen, bueno, batez ere ba, kanpoko lagunek bidaltzen zidaten horren inguruko informazioa, eta nire interesa zen, bueno, emakumea eta artearen bilakaera apurtxo bat kontatzea, eta kontatzea, pues, garai batera arte bakarrik emakumea izatea nahikoa zen borrokarako arrazoi pues artea egiten, ez? Eta, bueno, zenbat eta zenbat lan daude gaur egun, ez? Ba, anonimo izendatuta daudenak, eta, bueno, ez, ba, ziurrenik horren atzean, pues, askotan emakume bat egongo da, ez? Eta gero ja, pues, garai batetik aurrera, 19. mendetik aurrera, pues, artea feminismotik erabili izan zan, eta hor, bueno, 20. mende erdialdean badago, ez, arte feministaren egoera oso polit bat, performantzeak eta aldarrikapen ekintzak eta oso polita dena. Eta topatu nahi izan nituen kartzelan artea egin izan duten emakumeak, eta oso zaila izan zen, oso zaila. 3 hizpalau topatu izan ditut, eta berez, lehen esan dudan moduan, eske ia danek, osea, pertsona gutxi topatu ditut kartzela barruan, nola edo hala, ez bada poesia idazten edo gutunetan, loreak margotzen edo sorkuntza nolabait ateratzen dugu barruan egonda. Eta nola ez dagoen bat ere jasoa barruan egiten den arte guzti hori, gero ez duela kanpoan lekurik edo oihartzunik edo beti kartzelak dira jendartearen begiradatik at geratzen diren lekuak gaur egun gainera, ez? Kontrolaren jendartean bizi garela, dana dagoela grabatuta, dana kamarak edonon, gure mugikorretan, ez? Klik batean daukagu munduko edozein informaziora eta lekura heltzeko aukera, eta aldiz kartzelak beti geratzen dira ikusezin jendartearentzat dira. Hor, batzutan gainera egoten dira ez lekuetan, ez, Mikelek esaten duen moduan, baina batzutan hirien erdian egoten dira eta hala ere muru zurrun horien atzean, ezkutatuta geratzen da barruan geratzen dena. Eta bueno, pues, aldarrikatu nahiko nituzke, ba, topatu nituen gitxi horien izenak, iruditzen zait interesgarria, ba, bilatzea eta ikustea egin izan duten lana. Gaur egun batzuk ezagun egin dira, Sera Dogan kasu, da Kurdistaneko emakume, ba, artista eta aktivista, bera ere kartzelan egon zan, eta artelan ikaragarriak egin zituen, lehen esan dudan moduan, ba, materialik ez zeukalako, baina bere kasuan, nik azkenean lortu nuen margoak eta izatea berak bat ere, eta sakarrarekin egin izan ditu kuadroak, bere kideak orkesu beti usaitzarra zegoelako, izkutuka ataratzen zituen artelanak, argitaratu zuen komiki bat, dana izkutuka atarata, ba, preso kurduei buruzko, ba, historia oso lazgarriekin. Eta bueno, gaur egun apur bat ezaguna egin da, ba, Banksyk berari buruzko mural ospetsu bat egin zuelako. Aldarrikatu nahiko nuke beste bat, ez dela horren ezaguna, da Grisélidis Real, eta da emakume frantses bat edo, bueno, leku askotakoa uste dut aldarrikatzen zuela bere burua. Eta bera, puta izan zan, eta kartzelaratua izan zan ere, eta bere bizitzan, olerkiak eta pinturak, garrantzi handia izan zuen, eta barruan egin zituen artelan bat oso bitxiak, oso eroak, oso sakonak, merezi du, bera ezagutzea ere. Eta azkenengo aipatzearren, arte plastikoetan ez, baina bueno, ba, idazketa eta lorkia egin zuena, Louise Michel, bera gaur egun ja ezagunagoa da, emakumea anarkista, frantsesa bera ere, ba, Pariseko komunan parte hartzeagatik gero, bueno, kartzeleratua izan zen eta deportatua, Kanakiarren irlara, eta bertan ere, pues, jarraitu zuen idazten, olerkia. idazten ere, eta bertako kanakekin ba, truke kultural oso interesgarria egiten. Izenez eta izanez, ez? Marraztu edo markatu dituzu zuk, ba, hainbat pieza, ba, erakusketa honetan ikusgai daudenak, ze gai landu nahi izan dituzu edo ze aldarrikapen edo ze mezu zabaldu nahi izan duzu arkatz edo pintura edo mosaiko bidez? Ados. Nik uste dut kuadro guztietan ba, feminismoa nolabait, ez, ba, den zeharka dagoen gaia. Ez dakit, kartzela barruan, pues hor dagoen seria adibidez, ba, gure gorputzekin, sexualitatearekin pairatzen duguna, eta da serie bat, ba hori, ez, gure gorputza askatzen doana, eta teknika bera ere saiatu naizela askatzen. Gero, ba, gaur egun, ez, Europak etorkinekin daukan gaia adibidez, ba, dela lotsa historikoa, ez, gaur egun gertatzen ari dena. Ba, garaian 2014an, Israelek erasoaldi bortitzago bat egin zuen Palestinaren kontra, eta asko inpaktatu ninduen, bos, garaian irakurtzen nuena, egunkarietan ikusten nituen irudiak, eta hor kuadroren bat ere horren inguruan, eta justuki, ba, zer nolako zoritxarrez, gaurkotasuna daukan berriz ere kuadro horrek. Badaude ere, pues, Euskal Herriko historia edo borrokaren inguruko kuadroak ere, emakumeen borroka historikoei buruzkoak, nire barruko zerak ere ataratzekoak, bueno. Denetarikoak. Ikusi ditugu mosaikoak, argazki edo, bueno, rekorte asko, irudi asko, eta pintura nahasten direla horietako lan batzuetan. Zenbat denborako artxibo hautaketa edo sormen lana egon daiteke, asmatuko dute, baina, metro bat bider 70 zentimetroko eremu batean. Ba, dago baten bat, pare bat ordutan egindakoa, arratsaldean zer, bueno, pare bat ordu edo 3 edo 4 edo 5, behin margotzen hasia, musika jarri eta geratu ahal nintzen, gaueko ez dakit ze ordura arte hor, pintzelarekin jotake, ahazten zitzaidan jatea, lo egitea, bueno, eta badaude beste batzuk, eta gainera nabaritzen da, zeintzuk diren holan egiten direnak barrukoa ataratzen dena, adierazteko eta listo, eta beste batzuk badira, ba hori ez, ba, gai jakin baten inguruan, ba, ez ego, ez, zera interes edo kezka hori, neukalako, eta claro, gordetzen nituen, irakurtzen nituen, postaz jasotzen nituen egunkarien, zatitxoak, gai konkretoen inguruan, ba, kutxa handi bat neukan, kartoizko kutxa bat, eta osea, irudi honek, ematen di begira eta gorde, edo ba, honen inguruan egin nahiko nuke noizbait, eta gorde, eta gorde, eta gorde, eta daude batzuk urteak, egon nintzela, ba, egunkari zatitxoak gordetzen, lortu arte, ba, kopuru handi bat, eta esan arte, venga, ja, orain da momentua, eta kuadro batzuetan nabaritzen da, zati batzuk direla zuri beltzean holan berriagoak, eta beste bat zati batzuk horituta daudela, ba hori, eskutza horretan hor, ziegako ohe azpian hezetasuna jasotzen, egon zirelako, ba, urteak. Bai. Lehen ere kontatu duzu nola gorputza eta burua askatzeko modua edo bidea ere izan den, marraztea edo artea kartzelaren, testu inguruan. Zentzura ala autozentzura, zer topatu duzu bide horretan gehiago? Noraino mugatzen du sortzaile batek edo pertsona batek bere burua esponitzerako edo esposizio bat egiterako momentuan? Erakusketak egiterakoan, bat ere, beti erakutsi izan dute nik ateratako edo egindako guztia. Gurasoen aldetik bazegoen batzutan, ui, kuadro horiek dira apurtxo bat, subiditos de tono, esaten zuen. Baina alde horretatik ez da inoiz zera zentsurarik egon. Kartzelaren zentsura beti-betikoa, eta batzutan bueno, horrelako pasarte oso barregarriak ere utzi dituenak, ze adibidez, Palestinako kuadroa egin nuen Fresneseko kartzelan Parisen, atara nuen, pues, txefaren baimena lortu, kuadroa atera, eta handik tarte batera bidali zidaten kuadro horren argazki bat. Eta kuadro horren argazkia zentsuratu zidaten, ez zidaten eman, bidali zuten nire gauza debekatuen dagoen holako armairuak eta egoten dira, beraiek izaten dituztenak. Eta hor gorde zuten, ba, gaia, ba, hori ez, ba, Palestina eta Israeli buruz salatzen nuena, ba, antisemita edo iruditu zitzaielako, edo oso bortitza eta biolentoa zelako. Eurek baimendu zutenean kuadro hori ateratzea. Baina tira, ez zuten asko begiratuko ziurrenik egun hartan. Eta gero, autozentsura, nik pentsatzen dut ezetz, baina, bueno, auskalo, igual gaiak aukeratzerako orduan edo, baina, bueno, ez dakit. Hor adibidez, gaur ez dut jarri kuadro bat dela, eta igual horregatik galdetzen duzu. Izenburua da Ireki nazazu, eta orduan hori da, pues, nire alua. Holango, claro, kartzelan ere gure burua ikustea, eta horregatik hor ikusten dira bakarrik gorputz zati txikiak, ba, urteak pasatzen dituzulako zure gorputz osoa ikusi gabe, ez? Beti izaten dira holango ispilu txikiak eta ikusten duzu zure aurpegi zati bat edo gorputz zati bat, eta hor dago, pues, nire enbor zati bat. Eta aldi hortan esan nuen, bueno, pues, ireki nituen hankak, jarri nuen ispilua, eta margotu nuen nire alua holan azkar baten, ez da holan kuadro bereziki ondo eginda, baina bueno, ez? Ba, nire alua holan margotzen, eta ba, sexualitatearen kontuarekin, pues, emakume presoak horrekin ere, pues, zer aldarrikatu izan dugu, eta pues, askotan faltan izan dugula, ez? Gure buruak zaindu eta gure artean gozotu eta larrua jo ere zergatik ez, baina ba, kanpotik edo gizonezkoen aldetik ba, beste falta bat izan dugulako, eta ba, batzutan urteak igaro ditugu, pues, beste pertsona batekin ba, gozatu ahal izan gabe, eta hor ba, aluaren erdian josi nion, bai, moztu nuen eta josi nion benetako kremaiera bat, eta ireki nazazu jarri nion izenburua. Eta kontua da kuadro hori atara nuenean, ba, gero nire etxekoek, ba, kuadro askori kristala jartzen zaie gainetik, eta kristal bat jarri zioten, ba, nire alu horri kremaierarekin irekitzeko prest zegoen kuadro horri, eta bueno, ez, ba, barre egin izan dugu asko gero horri buruz, ba, azkenean, berriz ere itxita geratu zelako, ez, kuadroa. Orduan, pentsatu nahi dut eta hau kontatuta, autozentsura, saiatzen naizela, ohartzen banaiz, nire buruari igual, lehia edo dema hori jartzen diote. Ba, apurtxo bat lotsa ematen badizu, ba, igual da arrazoi bikoitza egiteko. Kuadroak daude batetik, bueno, artelan hibridoak bestetik ez, ba, kremaiera eta pintura bat nahastea bezala, eskulturak ere bai, gehi postalak edo mila espresatzeko modu. Lan kuttunen bat aukeratu beharko bazenu, zein etorriko litzaizuke burura? Hori? Ez. Ez dakit, gero niretzako hunkigarriak izan direna, bai, igual aukeratuko nuke, ni atxilotu ninduten, Oier Gómez, kidearekin, igual ezaguna egingo zaizuen, gasteiztarra zen, eta hori, pues, kartzelan zegoela, minbizia, topatu zioten, eta duela ja, 4 bat urte hil zan. Borrokatu behar izan zuen, kartzelatik atera ahal izateko, ba, duintasunez hil ahal izateko, eta hala ere ezin izan zuen, bere etxera bueltatu, Gasteizera bueltatu, frantsesek, ba, kondena kendu ziotelako, kalera atera ahal izateko, ba, hiltzera. Oparirik ere ez digute egiten zentzu horretan, baina espainolek, zituzten altxatu, bere kontra zituzten, atxilotze aginduak, orduan, Euskal Herrian bai, baina, iparralden geratu behar izan zuen, eta ezin izan zuen bere etxera bueltatu. Orduan, sendo aurretik, ba, kuadro bat, oparitu nion, ba, gu bioi buruzkoa edo berari, holan eskainitakoa, eta elkarrekin, bueno, berak antolatu zidan erakusketa bat, Baionan, Eta, bueno, pues gaur egun kuadro hori bere aitatxok gordetzen du, bere aitari eman nion gero noski, eta igual hori aipatuko nuen Oierren omenez. Kuadro bakoitzaren atzean istorio bat egoten da normalean, edo bat baino gehiago. Gaur egun, kalean dagoen Itziar Moreno Martinezen eguneroko bizitzan zein toki dauka arteak? Ba, zoritxarrez, <laughs> lehen baino desente gitxiago. Ez dut apenas margotu atera naizenean, atera naizenetik. Hori ideiak eta proiektuak bai, eta bueno, proiektu horietan aurreratzen noa, baina ez horren beste, ba, ipurdi eta aulkian eduki eta margotzen. Espero dut aurrerantzean ere, ba, hasierako hilabete zoro hauek, ba, <laughs> munduko ederrenak izan direnak, baina apalduko direla apurtxo bat ere, eta aukera izango dudala bai margotzeko eta ba, niretzako garrantzi handia daukalako sortzen jarraitzea. Agian beste arte espresio batzuk, dantza bezala, horrek, parrandan igual bai izan du leku gehiago, <laughs> kuadroak margotzea baino, baina tira. Hurrengo 2 astetan, hurren datozen 15 egunetan egongo da ikusgai Faktorian ba, hemen goiko eta plaza honetan dagoen arte edo, bueno, pieza bilduma sorta. Ez dakit norbaitek galderarik egin nahiko duen, horretarako tartea ere izango dugu gero, baina etorkizunari begira ze asmo dauka Itziarrek? Sorkuntzarekiko edo orokorrean? Galdera potoloa. Ados. Sorkuntzarekin jarraitzeko asmo irmoa dut. Lehen esan bezala gainera, niretzako daukan baloreagatik eta aldarrikapenerako den tresna baliogarriagatik. Eta hortan jarraitzea espero dut. Gero nire bizitzan, sorkuntzak bezala borroka ere izan da, ez? Ba, nire bizitza, ez dakit, josi duen haria edo, eta hortan ere jarraituko dudala, ziur naiz. Proiektu batean edo bestean, baina bai, militantziak lekua izango du beti ere nire bizitzan. Eta gero ba, gozatu urte hauetan faltan izan dudan guztiaz, zaindu nauten guzti horiek zaintzeko asmoa eta gogoa, eta hortan nabil be bai, eta barrukoak zaintzen be bai, noski, azkenengoa atara arte eta azkenengo espetxea bota arte, hortan badago borroka, eta bizitzaz gozatu. <laughs>